Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, bi elkarrizketa izango ditugu. Lehenengoan, Olgetan Erromeriako Maialen eta Jose izango ditugu. Bigarrenean, AHT-aren aurkako hainbat eragileren izenean, Enea eta Jule izango ditugu. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1873an, Donostia inguratzen zuten harresiak eraisten hasi ziren. Donostiarrasko eraisketa lanak ikustera hurbildu zen. Abesbatza batek Jose Ramon Santesteban konpositoreak espresuki sortutako pieza abesten zuen bitartean. Plaza Zaharra hor zegoen, harresiaren oinean, kale nagusitik hasi eta San Jeronimo kalea hartuz, egun oraindik arkuak dituzten bi eraikinekin osatua. Herriko eskorra zena hiri izatera igarotzen hasi zen. Harresietatik kanpora zeuden ehunka baserri pixkanaka eraitsiz eta etxebizitzarekin negozioa egiteko hiri ereduaren oinarriak orduan jarri zituzten etxejabeek eta agintariek. 1945ko egun berean, Mauthauseneko nazien konzentrazio esparrua askatu zuten tropa aliatuek. Austrian kokatua, Bigarren Mundu Gerrako preso politikoek lan esklaboak egiteko diseinatu zuten. Presoekin egindako esperimentuak ere izan ziren bertan, eta metodo ugariren bidez, 120.000 pertsona inguru hil zituzten. Nazien konzentrazio esparruetara deportatutako Euskal Herritarrak 600 gora izan ziren, gehienak Mauthausenera bertara. Hainbat urteren ondoren, 81ko maiatzaren 5ean, Irlanda iparraldean Bobby Sands irako militantea hil zen, gose grebaren 76. egunean. Baraualdian zela, Sands legebiltzarrerako hautatua izan zen Sinn Fein alderdia ordezkatzeko. Gobernu Britaniarrak beren preso politiko izaera onar zezala lortzeko borroka luzearen parte izan zen greba. Aurretik, 5 urtez, manta edo burusien protesta egin zuten, espetxeko arropa janzteari uko eginez. Ehunka presok adostu zuten astero pertsona batek abiatuko zuela gose greba mugagabea. Beste 9 lagun hil ziren gose greban hurrengo asteetan. Hamarkada baten ondoren, 81ko maiatzaren 5ean, udalerri euskaldunen mankomunitatea sortu zuten 19 udalek. Aizarna Zabalen udalerri euskaldunen egunaren ospakizunen baitan, herritarrei zerbitzua eman nahi zieten udaletako hautetsiek uema sortzeko batzarra egin zuten. Festa eta aldarrikapena uztartu zuten egun hartan. 170tik gorako euskaldun indizea duten udalerriek osatzen dute. Gaur egun, uemako herri askotan ere euskararen erabilera jaisten ari da. Azkenik, 2011ko maiatzaren 5ean, Bildu koalizioa legeztatu zuen Espainiako Auzitegi Konstituzionalak. Tentsio politiko handiko hilabeteak ziren. Martxoan, sortu Ezker Abertzaleko alderdiaren legeztatzea blokeatu ostean, Auzitegi Gorenak ez zituen legeztatu EA eta alternatibarekin batera osatutako hauteskunde koalizioaren zerrendak, eta udal eta foru hauteskundeetarako 3 asteren faltan, konstituzio epaitegian errekurritu zuten erabakia. Kanpaina abiatzen zen gauerdian eta zenbait hiritan mobilizazio jendetsuak egin zituzten legeztatzea exigitzeko. Jendea albistearen zain geratu zen bilduta, eta gauerdian heldu zen albistea, milaka pertsonaren zoramenerako. Hala, 2003an hasitako ilegalizazio fasea amaitu zen. Erakundeetan indar handiz sartu zen Bildu. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Maiatzaren 6ean, asteazkena, Iturramako zibiboxean baita ere, ikusi, entzun, txalo egin. Marcel Barrenaren El 47 filma. Doan, baina aurrez izena eman da. Egun berean, emozioen kudeaketa. Hitzaldia, kontemplaziozko bizitza, emozio ondagarrien aterpe. Arrosadiako zibiboxean 7:00. Ostiralean, bisita gidatua, bigarren zabalguneak eta etxe merkeak. Goizeko 11:00 hasiko da entzierroaren monumentutik. Izena aldez aurretik eman behar da, 2 eurotan. Larun batean, murgiltze esperientzia magikoa. 3 elementu Ponpeloko zibiboxean. Eguerdiko 12:00 eta arratsaldeko 5:00 eta 7:00 gazteleraz izango da. Eguerdiko ordu batean eta arratsaldeko 6:00 eta 8:00 euskaraz. Sarrera 3 eurokoa izango da. Azkenik, maiatzaren 10ean igandeko musikak. Navarra Queer Chorusek kontzertua izango du Kondestable zibiboxean, eguerdiko 12:00, sarrera librearekin. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu.
Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Parlamentuak Jimenok ixten ari diren diruzko eskolak mantentzea esan nahi du. Zinegotziak ohartarazi du erregistroa errepikatu beharko dela, ganberak premiazko prozeduran izapidetzen ari den UPN-ren lege proiektua onartzen bada. Argazki nagusian, Carlos Garaikoetxea, 2018ko irudi batean. Honen titularrean, Carlos Garaikoetxea lehendakaria hilda. Iruñeko politikariak 87 urte zituen. 1980 eta 85 artean izan zen EAeko gobernuaren buru. EAJarekin hautsi ondoren, 1986an sortu zuen Eusko Alkartasuna. Ezkerreko berrietan, Volkswagenek asteburuko txanda berri bat proposatu du 2027an aurreikusitako ekoizpena betetzeko. Azpian, 1243 hitzordu bertan bera utzi dituzten medikuen ordu estrak eskatzeko greba dela eta. Ondoan, Nafarroak gelen alokairurako araudi espezifikoak sortuko ditu. Jarraian, Etxarri elkartea kondenatu dute langile baten bero heriotzagatik. Azpian, Saiz ministroak Nafarroa adibide bisa jarri du migratzaileen erregularizazioan. Bean, horiz, loteriak 1,9 milioi utzi ditu lodosan. Bestetik, Premier Leaguek eta Italiak Boio Morengan jarri dute begirada. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Hezkuntza ministroak ez du lortzen UPN geroa eta Bilduk atzera egitea. Jimenok baieztatzen du 14 ikasgela ixtea saihesteko erregionalisten proposamenak ikasleak 2014 eta 2015ko matrikulazio prozesua errepikatzera behartuko dituela. Irudi nagusian, Garaikoetxea 2025an parlamentuan egindako omenaldi batean. Honen lerroburua, Carlos Garaikoetxea hilda. 87 urteko irundarra izan zen eta abertzaletasunean pertsonaia garrantzitsua izan zen, eta baita estatutua onartu ondoren lehen lehendakaria. Ezkerreko berrietan, Arrotxapea da oinarrizko osasun eremurik aseena, Izaba gutxienasea. Ondoan, Iruñeko abiadura handiko trenbidearen lanak ez dira beste 2 urtez lizitaziora aterako. Beheko berrian, Abalosek biktima gisa aurkeztu du bere burua auzitegi gorenaren aurrean. Goiko berrietan, Irurtzungo garraio publikoaren inguruko kexak. Ondoan, Santiago Berueteko liburu lorategia. Azkenik, Osasunak Kike Barjarekin kontratua berritzeko negoziatzen ari da. Berria egunkarian, honela dio lerroburuak eta argazki nagusiak. Lehendakaria, abertzalea eta liderra. Euskal Herriaren historioan hurbileko erreferente politiko garrantzitsuenetako bat zendu da. Frankismo ondorengo lehen jaurlaritzaren lehendakaria izan zen, eta Eusko Alkartasuna alderdiaren sortzailea. Bean, iritziak. Euskal autogobernuaren eta ongizatearen arkitektoa. Garai zailetan ezina ekinez gainditu zuen liderra. Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakaria. Ondoan, Euskadi demokratikorako trantsizioa kudeatzen jakin zuen Nafarra izan zen. Maria Txibite Nafarroako gobernuko lehendakaria. Jarraian, Garaikoetxea lehendakaria, demokrata, abertzale eta gure herriaren eraikitzailea. Juan Jose Ibarretxe, Eusko Jaurlaritzako lehendakarioia. Ondoren, lehendakaria, eskerrik asko emandako guztiagatik. Eusko Alkartasuna. Eskuinean, liderraren pentsaera, Elisabete Garmendia. Bestetik, adiorik ez lehendakari, Joseba Azkarraga. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Carlos Garaikoetxea Urriza. Lehendakaria abertzalea eraikitzen ari den herrialde bati beti leial. Argazki nagusian, Carlos Garaikoetxea, diktaduraren ondorengo lehen lehendakaria eta EAeko azken historian garrantzi handiko politikaria, atzo hil zen Iruñean. EAeko erakunde esparruaren zati handi baten garapenean funtsezko pertsona izanik, eskualde honen batasunak eta independentziak gidatu zuten haren ekintza azken unera arte. Bean, profila Xabier Izaga, batasuna eta independentzia ipar zituen politikaria. Ondoan, editoriala, Carlos Garaikoetxea, ondare abertzale bizia eta transversala. Jarraian, Iñaki Iriondoren analisia. Asko aldatu den herrialde baten ardatzaren aldaketaren adibidea. Ezkerreko berrietan,
EH Bilduk eztabaida serioa eskatu du euskararen auzian. Azkenik, Saifa Bukexek eta Tiago Abila askatzea eskatzen dute EAeko ekintzaileek. Euskal Herria irrati hori dagokionez, honela diote berriek. Carlos Garaikoetxea hilda. Diktadura ostean, EAeko lehen lehendakaria izan zen 1980 eta 85 urte artean. Nafarroako lehenengo ikastolak bultzatu zituen eta Euskal Herria irratiko sorreran lagundu zuen. Eskuineko berrietan, goian, Tuterako udalak legez kanpo itxi zuen laben ibilbideari buruzko erakusketa. Nafarroako administrazio auzitegiak ebatzi du Tuterako udalak legez kanpo itxi zuela laben ibilbideari buruzko erakusketa. Sindikatuak zentsura salatu du eta tuterarrek erakusketa ikusteko aukera izango dutela berretsi. Behan, langile baten heriotzagatik zigortu du epaitegiak Sakanako mankomunitatea. Sakanako mankomunitatea zigortu dute harentzat lan egiten zuen langile baten heriotza bero kolpe bat izan zelako. Modu horretan, Nafarroako justizia auzitegi nagusiak atzera bota du Etxarri Aranazko oinarrizko gizarte zerbitzuen mankomunitateak jarritako helegitea. Eta 2020ko udan bere lanaldian izandako bero kolpe baten ondorioz hiltzen langile baten senideei ia 148.000 euro ordaintzeko kondena berretsi du. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Maialen eta Jose Ramon ere hor daukagu. Kaixo, Zer moduz? Eba, entzun da. Gaurkoan, Olgeta erromeriaren inguruan hitz egitera zatozte, lehenik eta behin hitza emango dizuet, eta konta idazue zer den Olgetan erromeria? Bueno, nik esango nuke, Jose Ramon gero zer esaten duen, baina nik esango nuke dela helburu antzekoak edo dituen talde baten edo jende talde baten ondo pasatzeko helburuarekin eta sortu dan talde bat, besterik gabe. Inungo helburu, ez dakit nola esplikatu, inungo helburu profesionalik, inungo hasieran behintzat, Nik uste izan zela, taldekide batzuk txarangan ibiltzen dira, txaranga munduan, nire beste talde batean ibiltzen nintzen leno, eta denok daukagu hola festarako, grina ondo pasatzeko asmo hori eta gogo hori, eta nik uste hortik sortu zela. Beraz talde ere, esan genezake hori dela, bere osotasunean. Nola sortu zen taldea? Nik uste Jose Ramonek itzen beharko dugula. Taldea sortu zen, nik urtekin dara mehazin pentsatzen olako talde bat sortzeko asmokin gutxinez, eta, karrera eta ikasten egon bitarten alde bat egotzino. Ezken binen denboak izulako ematen. Esan duen bezala Maialenek bai, txaranga munduen eta beste musika esparruetan ibiltzen naizelako. Karrera bukatu nun eta simaz batzen naiz aktuazio bat izan genuela txarangarekin, Hendaian, eta txaranga hortan partaide zen, guain ez dana partaide, eta guain ez dago nagure talden ere ez da proiektu hasieran erabakizulako Olgetan uztea, beste partaideak Orkautamendi ibili izan dana beste erromeri taldetan urte askotan zehar. Eta hortik sortu zen Olgetan bera eta nire ezagunen bitartez, kontaktun jarri ginen jendearekin, Maialeni hotxen genion, eta eske hotxen genitun guztikin jarraitzen dugu, hasieratik. Eta hasiera horretan, zergatik zen asmoa erromeria talde bat sortzea, eta nola iritsi zineten izenera? Klaro, hori beste galdera bada. Hau da, beti galdera, erromeri talde bat sortzearen arrazoietako bat esango nuke, igual erresagoa dela hortik tiratzea, esan nahi dut. Kantu agia sortuta daude, kantu horiek jende gehienak ezagutzen ditu, guretzako ere, hasieran azaldu beten bezala,
inungo asmo profesionalik edo ez egon, orduan da bide errexena nolabait ez talde bat sortu eta pixka da plaza girotzeko. Nik uste hori izango nuke. Taldea barrutik nolakoa da? Nik uste dela talde erraronetako bat existitzen dena Euskal Herrin. Guk argi dakauna da, esan du Maialenek beste proiektu askotan gaudela taldeko hainbat, eta orduan holgetan proiektuko taldekideek 7 izan arren, generalen suplentekin eta guzti 15 pertsona ibiltzen gara, kontzertuk aurrera ateratzen. Alegia, kontzertu askotan azaldu gaitezke 3-4 suplenterekin, eta ja dakabolako dinamika hartuta, zeinen eta eztan motatu ere egiten suplente direla. Hortan bai da nik uste erromeri bat nahiko bakarra alde hortatik. Ez durako exigitzen inolako disiplina bai, baina ez lotura bat urte guztirako. Azken finen, asteburu guztitan izaten ditugu boloak, eta asteburu guztitan boloak izan, eta beste proiektuak uztartzea ere ezinezkoa da, eta gainera lanarekin zer esanik ez. Bai. Bakoitzak badu rolen bat, edo, ez dakit, 7 pertsona kontatzen dituzuen lan egiterako garaian, edo 15 guztira, baina badu partaido bakoitzak rolen bat, ez dakit batek ordena jartzen du, beste batek beste lan mota bat egiten du, edo nola funtzionatzen duzu? Nik esango nuke pixka bat lanak ere, zuzenki lotuta dijoaztela pixka bat, bakoitzak bere egunerokotasunan egiten duen horrekin edo. Esan nahi dut, 7 geha taldean, baina Joxek esan duen bezala, taldekideak edo aldatzen doaz, ordezoekin ere lan egiten dugu, orduan, Joxe adibidez ohituta egon da beti, edo kapazitatea hori badu, edo taldearen sorkuntzan kulpa handia dunez, egia da, kontzertuak lotzerako garaian eta gehiena lan handiena edo beak egiten dula. Gero sare sozialak eta beste batzun artean ematen ditugu, gero baita ere zaintzen da nolabait taldearen irudia, hori ere adibidez hasieran pixka bat nik emanun, logoaren kontua eta pixkanaka, izaten da pixka bat nasketa bat, baina bai. Rolak esango nuke hori, Joxek ematen ditula gehien bat kontzertuen, kontzertuak itxi eta jenderekin hitz egite hori, eta besteak gainontzekoa. Nik banukan galdera bat erromeria bati galdetzeko dela, badukazue fama hori ez, ikusten da, kriston giroa, festa giroa, alaitasuna hor jartzen dezuela. Ensaioak berdinak izaten dira, edo, izaten dira normalak, jarrera normalarekin, edo nolakoak izaten dira, jarrera hori ensaiatzen dezue? Ez, nik uste hor esango nukela, esan. Ez, ensaiok ez dira bat ere festa giroko, azkenen ensaiatzea desente kostatzen zaigu kalendario kuadratzea aldera, taldekide guztik unalizateko, eta ensaioa izaten da aprobetxa todos los minutos que haya, porque ez dugu izango denboa gero ensaiatzeko. Eta gero naturalki ateratzen zaizu eszenatokian? Ez nik hori izan behar nuen, egia da gure kasuan ensaiak oso zuzenduta doazela ensaiatzera, beste tarterik eta ez daukagulako. Baina egia da, nik esango nuke, gure zuzenekotan daukagun jarrera, bai ensaioetakoa, edo gure arteko dinamika edo, erresa dela, azkenen, esan dako, ez aztarako talde, guretzako talde profesional bat, soilik, lana egitera bideratuta dijoan talde bat, baizik eta lagun talde bat. Orduan hori nik uste, naturaltasunez ateratzen dela bai jarrera hori, zuzenekoetan, ensaiatu gabeko jarrera da. Hori da zuri erantzunez, ez? Nik uste dela, hori, elkarrekin daukagun, elkarren arteko giro on hori edo transmititzen dela besterik gabe. Ez dela beste, bai. Nik uste dut orain ikusentzuleak zalantzen egongo direla. Nik ez dut eduki zuen kontzertua den egoteko zortea. Nolakoak dira zuen kontzertuak? Bueno, kontzertuak esango nuke diala pixka bat, desberdinak. Tokiragun eta aiatzen momentun esaten dugu, guazen pixka bat analizatzea, tokia, giroa, jende mota, ze kanta gustatuko litzaike hauei. Nik uste bai saiatzen gala moldatzen errepertorioa eta gure jarreren noski desberdina da, ona, baina esan nahiet. Bakoitzak hartzen duen rola kontzertuan bertan ere desberdina da, panoramaren arabera.
Osea, egunean bertan moldatzen duzue lekuaren arabera, giroaren Errepertorioa arabera. bai. Eta inkluso egunean bertan bakarrik ez, baizik eta kontzertuan gauden, osea, momentu horretan ere. Egia da badauzkagula kanta sorta handi badaukagu, baina egia da moldatzen ez, azkenean igual, bai da, nabaritu dugula nik behintzat, probintzika, osea, probintziaren arabera kanta batzuk funtzionatzen dutela asko gehiago bestea baino. Baina batzutan baituzu sorpresak. Orduan egia da, nik harreman zuzena edo badaukat publikoarekin, igual gehien bat nik ez, behiekin justua kantatzen edo, harreman hori, kontaktu bisual hori eta badaukat, eta saiatzen naiz pixka bat transmititzen ere, gainontzeko begira, ondo goaz, baina nik uste oain behar dela, gehiengoak jakingo duen, abesteko kantu bat. Orain, da, igual daude keldi xamar eta guazen dantzatzeko bat jotzera, ezta? Horren arabera moldatzen jute. Egia da, gidoi bat ematen deula prestatuta. Azkenen, kontzertu hasieran ez dakizulako zerkituko dezun. Baina adibidez, azkeneko kontzertua dugu Zumaian, eta izan zen festetako bukaera. Eta ikuste genuen hasinan kontzertua eta gure repertorioko orde naturala jarraitu genuen, ezta? Baina izan zen kontzertu bat, hasieran jende gutxi zeona, gaueko 10etan ez ginalako, eta harria da gaueko 12etan zen. Orduan, 11:04 aldera, 11:04 aldera jende asko hasi zen agertzen. Eta jende asko ez bakarrik gaztetxoak badizik eta ja adin batekok. Orduan, asmatu genuen totalmente isil-isili dago xaldadorren heriotzean, txoriak txoritalako besti jotzen popularragoak. Eta hortako flexibilitatea dakagula esango nuke talde bezala. Hori ere imaginatzen dut ikaragarrizko lana dela, osea, ukitzea prest zerbait eta ukitzea gaitasuna hori moldatzeko eguna bertan eta momentuan bertan, hortarako edonork ez dauka bilezia hori. Esan nahi dut, abesti asko jakin behar dira eta prest egon barzera dozer gauzerako. Bai, hori egia da denborarekin ere ikasi dugula, hasieran noski, naiz eta nik kantuak jakin ez, abesten, esan nahi dut, nik inoiz ez ditut ikasi kantuak edo oso gutxitan behintzat, partituro bat hartu, letrak hartu, eta guazten, Maia Elemenga guazten gaur, kantua ikastea. Egia da ni, beti bili naizela giro hortan eta nahi gabeia entzunez dakizkitela kantu asko, ezta? Orduan, eta txarangan ere beste badabiltza, orduan, belarriz eta beti daukagu igual egia da, nik beti esaten dut ez, nire partetik behintzat musikalidade aldetik eta musiko edo musikaria izate hori baino badaukagula gehiago, ez dakit, polibalientea izatearen fazeta hori. Esan dezun gauza batek kuriosia piztu dit, lehen esan dezu, probintziaren arabera abestiak ezberdin funtzionatzen dutela. Adibide batzuk behar ditut, hori pixka bat ulertzeko eta jakiteko non entzuten den zer eta non gustatzen zaien zera bestea. Adibidez, isil-isilik dago kostan jo, edo tabarnealden jo, kriston diferentzia do. Edozein mexikana, mujer malvada, olakon bat, Nafarron jo, edo Gipuzkoan ez du bat ere zerikusilik. Bai, esango nuke, kantatzeko dian abesti asko, guain nik esango dut hemen ja gelituko zaik. Baina egia da, orokorren kantatzeko asko, Gipuzkoan eta jendeak asko gehiago kantatzen dula, nik esango nuke. Rantxerak, dantzatzekoa dan gehiago igual, mugitzen da jendea gehiago Nafarroan adibidez. Bizkaian, ez nuke jakingo esaten, datokiaren arabera ere. Baina bai, eske desberdina da, ez dakit esplikatzen, ez da kantuaren araberakoa beti, da giroa. Jendeak mugitzeko duen, zera, bai. Zuek inor baino beto jakingo dezue, zer behar da plaza bat pizteko? Nik esango nuke behar dela, batetik errepertorio zabal bat, eta bestetik ere errepertorio hori moldatzeko gaitasuna, eta nik ere esango nuke garrantzitsua dela taldeko giro on hori transmititzea eta publikoarekin edo eszenatoki behian dagoen jende horrekin ez konektatzea. Esango nuke 3 gauza horiek igual diala funtsezkoa. Ez dakit Joxek zer dion. Netzat erromeri batentzat bitala da publikoekin konektatzea. Guk askotan ez da ohikoa izaten erromeri taldetan, baina jendea igotze du eszenatokira.
Ikuste badeu abesti bat nahi dutela, o inkluso dantzatzera jende ego izan da, ez den atoki gainera. Eta gau, egiten dezun momentun, askotan herriko berri bertako jende izan da igotzen dena, asko konektatzen dezu. Batzen nahi zaurten Elizondon joenula, lehengo urten, eta despedida bat zeon, eta tipoa kantatzera egozan, azeitun azkantzita. Gau, kriston giroa jarrizun bat batea. Segia dago ero saiatzen gehala, pixka bat egia da, mikrofono eta kable guztia hori pixkat zaindu behar dela eta teknikari irekin behatzutan ez, importatzaizue hau igotzen baldin bada edo, pixka bat ez, begiradaekin eta ez, klaro, juergan jendea ondo daiteke edo oso emozionatuta. Eta hori ere bada, egia da saiatzen gehala, jendearekin hartu eman hori izaten ez da. Orain, galdera pixkat pertsonala edo galdetuko dizuet, agian bakoitza bere erantzuna eman behar du, zein da zuen kontzertuetan momenturik hoberena eta okerrena? Nik esango nuke, momentu hoberena, kontzertua inertziaz edo oso arindoan momentu hori, nun taldekideak ere orokorren ondo konektatzen dugu, eta jarrera, harreman hona daukagu, ez da, baina noski, Joixek esan duen bezala, eta nik komentatu duten bezala, bakoitzak hemen badauka gero bere lana, bere hori, ez da, bere egin beharrak kontzertuetik kanpo ordun egia da, gure denbora librea baliatzen dugula horretarako. Eta askotan, lanetik atera eta kontzertua tokatzen zaizu, orduan nekatuta zaude, ez? Edozein egoera natural. Orduan, batzutan egia da gehiago kostatzen dela zure burua pixka bat behartzea eta esatea izu, kontzertu bat daukazu, zuk ongi pasa behar dezu, baina jendeari ongi pasa arazi behar diozu, orduan jarrera aldaketa hori, presente egon behar du beti. Orduan esango nuke momentu honena dela, bakoitza energiaz, gogoz hemen gaudenen, taldekideekin oso ondo pasatzen nahi garen, eta jendea eta nabaritzen dugunean publikoarekin badagoela hartu eman hori. Batzutan zailago izaten da hartu eman hori edo konektatzea edo, eta horregia da, esango nuke, pixka bat astunago egiten dela kontzertua, orduan pixkat horrekin lotuta. Nik uste jendearen hartu eman horrekin, bai taldekideekin, bai publikoarekin, bai hori. Ados. Joxe, zure iritziz? Nire iritziz horrein azkenen, erromeri batek dakan hobena da publikoekin konektatzea. Eta zu publikoekin konektatzen bazu, behaiek ere zui konektatzea iteizua. Eta asko zarinago pasatzen da kontzertuan. Gero baitare egia da, momentu divertigarrik izaten diala gure artean egindako putada txikik estenatoki barrun. Askotan, baten abesti bat hasten dugu igual batzuk ez dakiena, ensaiatu gabe, eta olako gauzak. Eta hartako gure arteko bromatxoa dira. Broma, pixkat pixutxua depende lorentzako agian, ez? Bai, ze, klaro, honek adibidez, Zumaian bertan, zein izan zen, ez dakit ze kantu izan zen, txoriak txori izan zen, bai, ez da, Jose? Bai, txoriak txori. Adibidez, bada oso kanta ohiko bat, ez da, eta nik badakit eta jendeak badaki, baina egia da, bapaten esan zula, venga, Maialen, hasiko naiz jotzen eta zuk jarraitu, klaro. Oso ondo, ez da, ohituta nago ez zait inporta, baina hor baude beti muga batzu diala tono kontuak, zenbat buelta emago dizkio honi, gero zer egingo dit, gero ez, orduan, begiratzen diot batzutan, behatzen diotola erdi mirada asesina bat, hola esan da, baina hori bai. Badago, orain aipatuzula publikoa, Jose, badago publikoak bereziki eskatzen duen kanturen bat edo kantu batzuk? Tokian arabera ez da. Ez nahiz bat esateko asko aldatzen da. Bai, badaude batzuk exito handigo dianak, azkenenako urtetan adibidez salda badago eta sunen txitxarro, bai, toki guztietan eskatzen du. Gero batzutan harritu ite zaitu, adibidez, esan deten alden Zumaian, Zumaian zeon pertsona estiloa ikusi da, euskal kantek izan zuten exitoa. Inkluso gero kultura teknikariak zurion duen zigo. Ingenulako aldaketa egin tozen roka jotzetik, eska eta hola, gaztegontzako abestikin, eta baten kanbio egiteko kapazak izan ginalako.
Bai, eske egia da, leheno komentatu degun gauza bera, ez da? Tokiaren arabera, eta momentuaren arabera, eta urtearen arabera, kantu desberdinak eskatzen dituzte, baina badaude baita ere kantu batzuk beti hor daudenak. Hori ez, Joxe komentatu duna, salda badago txitxarro, momentuan, hori, hemen goian dauden kantuak eskatzen ditu jendeak, baina baita ere beti-betiko kantuak. Adibidez, ez dakit, Nafarroan 8koa beti eskatzen da, ez, dantzarako kantu bat, ez abestekoa. Lokaleko lehiotik, izan da denbora askoz, asko eskatu dan abesti bat. Zer esango nizuke, Pilotesetako taldearen edozein kantu ere bai. Tabernako argiak ere egontzan oso, badia kantu asko, baina egia da, eta exitoa, ez dakit exitoa edo arrakasta edola deitu, baina egia da, badaudela, kantu batzuk betikoak izan direnak, eta oraindik ere funtzionatzen dutenak, eta horrek guri bai ematen digula baita ere, lasaitasun hori, eta bai, ez dakit, arrakastarako edo kontzertuak lasai emateko ze hori, ez dakit. Zer moduz ikusten duzu? Bai, esan. Bada kurioso, bi orduko gure estandarren ez da. Eta ni uste gehienako lasten ditugula. Hasieran pixka mantxo hasten gara, beti untzan inondik inoarekin arrankatze du, eta ere jotze du mexikanan bat, balsen bat. Eta aiatzen da momentu bat, jotze duguna xalala maite zaitut. Eta nik uste momentu hortan iten dela publiko asko aktibatu, bi abesti horiekin. Behaien aurtzaroa jungo dira eta horrekin dantzan hasten dira. Ados, junbarko gara ikustera orduan, zer dantzuen kontzertu bat den egotea. Galdetu nahi nizuen, zer moduz ikusten duzu gaur egun euskal musika estena eta bertan erromeriek daukaten lekua? Nik esan beharra daukat, erromeri kontzeptua ere, segun nori galetzen diozun, desberdina dela. Zuk aldatzen jozu ez dakit, batek esan diezazuke bidea, erromerien eretzako da, fandango harinarinak, baltsak, ez? Esan nahiet, trikitixa gogor hori, gogorra ez, esateko modu bat. Baina, bai, trikitixa eta panderoarekin beti da nik herri txikietan eta jo izan dian plazatan, jo izan dian abestiak. Beste norbait igual galdetzen badiozu, esango dizu, erromeri talde bada, euskal genero ezberdinetako euskal kantu desberdinak jotzen dituen talde bat. Bestetik esango dizu, igual erromeria da, garaian, garaiko kantak ere jotzera atrebitzen den talde bat. Ez dakit, eski oso zei da, txuen galdera zeintzan, junaiz. Ea nola ikusten duzuen euskal estena eta erromerien lekua. Orduan, horrekin lotuta, nik esan nahietena da, nik inguruan baditut lagunak eta ez, behien talde propioak dituztenak, egia da horren atzetik lan handia dagoela. Beraiek ere badaukatela nolabait nerekin alderatu zen, musikarekin askoz lotura profesionalago bat jakinduria ere badaukate, esan nahi dut formatuta daude hortara. Orduan, horrekin konparatuta ez, eta talde bat sortzeak, errepertorioa, melodiak, letra, suposatzen duen guztia, jakin da ez, zer dan, nik esango nuke, erromeriek daukaten lekua handia dela, eta gainea ez gaudela kejatzeko, esan nahi dut. Bai, zeni batzutan bai sentitutea naiz eta zein izan dut, talde propio hauek eta izan dituzten jendearekin. Azkenen behien kantu gehiago jotzen, batzuenak, ez da? Orduan baita ere, hau igual sekula hola ez da esan, ez? Baina nik, imaginatu, nik nire talde propio izango banu, nik ere igual esango nuke, eske, erromeri talde honek nire kantuak jotzen ditu, besteena jotzen ditu, eta nire taldeak baino kontzertu gehiago ditu. Horrek ere amorro eman dezake, ez da? Orduan, nik alde hortatik esango nuke, ni oso eskertuta nagola, edo erromeri taldeak oso eskertuta beharko ginakela, talde propio horiek
egin duten lanari edo lanarekin edo eskertuta. Eta beraz, ezin gala kexatu erromeri taldeek daukaten espazio toki horrekin. Bai. Zuen kontzertuetan, bizi ez zuenagatik, ze espazio izaten dute gazteek eta ze espazio helduek, zer da erresagoa mugiaraztea, imaginatzen den normalean publiko gazteagoa izaten dezuela, erresa da gazteak mugiaraztea edo helduak mugiaraztea? Esango nuke plazatan, momentuaren arabera, Beti egia da gazteek, igual gu jotzen ditugun, errepertorio barruan saiatzen gea betiko kantuak jotzen, baina baita kantu berriak ere. Egia da kantu berriak jotzen ditugunean, normalean igual gazteak harrera hobea egiten dietela kantu hori, baina gehiago entzuten dutelako, edo musika, ez dakit garaiko musika, gehiago entzuten dutelako. Baina egia da, batzutan, Zumaian bertan adibidez, gazteekin hasi ginen horra tope, baina egia da, gero bukaeran helduagoak ziren hoiei esker, jarraitu zala ordu txikietan kontzertua, eta bai, ez dakit, hoiek egin zutela gero kontzertua politia izatea baita ere. Jose, bai, esan? Erromeri batea joten dana, ja behare dantzatzeko prestiaten dela. Adibidez, urte hasieran jo genuen Lazkaon kilometro txikin eguna, eta adin medio oso baju ezan. Osea, oso txikik edo haien gurasok. Eta dena jarri genituen dantzan. Nik batzen naiz, ume guztik abestik behaien urteko ez izanatik ere asko ezautu dituela seguramente goazen eta holako telesaien gatik, eta lehenengo fila nola zeuden kantatzen denak. Nire ere politia da hori, ez Josek esaten duna. Askotan ez dituztula gaztetxoenak edo bakarri mugitzen edo helduena, baizik eta plaza horiek eta erromeriek ematen dutela aukera generazio desberdinen arteko festagiro hori sortzen, eta hori ere politia da ikustea. Badezue plazaren bat jakina horrela, hau da, plaza bikaina? Ez dakit, Jose zuri? Plaza bikain bat esatea zaila da. Adibidez, Andoaindarrentzat San Juanetan jotzeko aukera taldeko 3 andoaindarrak gea. Gutzat Andoainen jotzea espeziala da. Nik ulertzen dut, adibidez Maialenentzat Tolosan jotzea edo eta guain bere auzo berria den Barainainen jotzea, baita ere berezita dela. Herria, Jose, herria. Ez da erabakitzeko. Bai, egia da, esango nuke berezia baita ere egiten dula jendeak, hau da, espero gabeko plaza bat, derrepente igual egia da berezia izan dela, jendeak sortu duen giroagatik, eta gero beste bat plaza batzuk noski batia berezia, bakoitzak, herri plaza horrekin daukan loturaren gatik. Zein da topatu duzuen publiko eroena? Galdera hona. Hasta otro nivel altua dago, herri askotan. Adibidez, Maialenek ezin kantatu, baina jo genuen lehengo asten, ez guainera bi barkatu Ultzamako Rubiunen, Larraintzarren. Eta, klaro, hor Krison Juerga zeon. Mozorrotu zian zetakeko peioi imitatzen, eta holako gauzak bai. Nahiko personaje kuadria geunden hor. Bai, nik ere esango nuke adibidez, Añorgan egin dugun kontzertu hortan ere jendea atope zebilela, Lezon egin genuen horretan ere bai, Elizondon ere beste giro bat, eta beti ez da jende txuena da hori, baina jendearen bai, Barainen ere kriston jendetza egon zan, eta horre ere giro oso polita egon zan, eski asko daude. Bai. Ados, orain botako izkizuet hola postgaldera azkar, hasi que Jose adibili, eta pentsatu gabe erantzun, bale? Fandangoa edo Arinarina? Fuaz. Arinarina. Igual Arinarina baita. Arinarina. Plaza handiak nahiago dituzue edo herri txikietako leku txikiak? Txikiak. Nik ez duke jakingo esaten. Vale. Eske bakoitza dauka bere txarma, herri txikiak asko gustatzen zaizkit, bai. Osea, giro aldetik bai.
baina egia da plaza hundian ere biltzen dan jendea, osea, eske, herri txiki batek ematen dizun xarma da, ba hori ez, herri txiki batek daukan, agertutasun hori, plaza txikia igual baldin bada hobe, baina plaza hundi batek ematen dizuna da baita ere, ikusten dezula toki desberdinetako jendea etorri dela plaza hortara, festa hortara, eta horrek ere, hori ere aberatsa da, politia da, biak. Herri txikiak niri ere Herri txikiak una da, zu normalen izatezala, oza, zu esan nahi eta erromeri taldea izaten dela normalen, festetako plater nagusia. Eta askotan herriak berak ere esfortzu bat indu, zu etorri ahal izateko. Eta orduan, publikoak ematen dizun eskertza hori ja, deporsia handi dagoa. Hauz, horretziko dugu. Motxak baina, bueno, erantzunak. Arratsaldeko kontzertua edo gauekoa? Gauekoa. Bueno, claro, giroaldetik edo, claro, eske hurrengo egunean, osea, lanera jumer baldin baga esaten ez du, jo, igual arratsaldekoa nahiago dut, ez? Ez baina nik esango nuke giroa. Aukeratu behar dezu hemendik aurrera bat egiteko beti, arratsaldetan beti edo gauetan beti? Gauetan. Langile bezala atxaldekoa. Ados. Nahiago dezue publiko bat, dantza asko egiten duena edo ero batzuk bezala portatzen direnak? Eroak zezentzutan, abestu edo... Bueno, publiko eroa. Errespetua daun bitarten eroa. Bai, nik ere esango nuke baietz. Ze ero horrek ere dantzatuko du, así que... Ados. Eta azkenekoa, kontzertua ematea edo festan egotea? Segun kontzertua ematen zein daun. Zuek izango bazinate kontzertukoak, kontzertua ematen edo festan? Ematen. Segun non dan kontzertua. Eta honekin ez dut esan, nahi ez nuke nik entzungo nire taldea baino, egia da, galdea hori erantzunez, jakin da gure arteko giroa zein dan eta kontzertu, osea, eske guretzako ere zenbait kontzertu, bueno, orokorren beti denak, baina hori, leheno komentatu izuten askotan igual nekatuta gaude, lan gehiago ditugu. Baina orokorren nik kontzertuetan, osea, niretzako kontzertuak ez dira lan bat, bakarrik. Osea, ondo pasatzeko esparru bada, esparru seguro bada, nahieten jendearekin nago, orduan, ja abesten eta estenatoki gainean ere, beran bezain ondo pasatzen dut, orduan. Nire taldearekin, nire taldearekin jotzen gora. Ados. Ba, listo, superatuta. Hurrengoan aber pixkat azkarrago erantzuten dugu. Ja, barkatu. Nik gustatuko litzatekeela Olgetan behitik entzutea, egun baten. Porque bertan zaude, X modu entzutezu, ez dakizu benetan zer dan Olgetan askotan. Ja, kuriosidade hori. Bai, egia da jendea, jasotzen dezula jendearen iritzi hori ez da, baina askotan ere guri gustatuko litzaiguke gure iritzi propio izatea gure taldearen inguruan eta iritzi objektibo bat, ez, bai. Ados, ja azkeneko galdera bukatzeko, non ikusten duzu, Olgetan erromeria hemendikan 2, 3 edo 5 urte barru? Nik esango nuke, Olgetan erromeria bintzat bizirik, momentu honetan taldekide geanokin edo beste batzukin. Gure hasierako helburua beti hori izan da, eta nik uste hori dela baita ere taldearen ezaugarri nagusienetako bat. Ez momentu honetan edo titular edo nola bai deitzegatik, ezta? Jende horrekin talde aurrera ematea, baizik eta Olgetan sortu baldin bada helburu jakin batekin eta inguru jakin batean, ba hori ala izaten jarraitzea. Jende berdinarekin edo ez. Orduan hori, ba martxan. Ados. Ba, mi esker bioi gurean izateagatik. Ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahi duzuen? Ez dakit kontzertu dituzuen orain maiatzean, ekainean? Baditugu. Horrengoan lezon daukagu. Lezon daukagu maiatzean. Maiurren, bigarrena. Hori da, gero Errotxapean ere badaukagu, gero pila badaude. Ordena badakizuzu. Barainaingo festetan ere bai, beste batzuk oraindik hor daudenak igual lotzen badauzkagu, bai Gipuzkoan, bai Nafarroan,
eta gehiago zuzizkigunak. Sare sozialetan bestela jarraituta... Hori da, hor abisatzen juten geha. Ba, mi esker, etortzeagatik, animo imaginatzen dut dudaran lan izango dizuela. Bai, zer? Anekdota ibertigarrian galdera prestatu eta azti guzu galtzatu. Bota anekdota. Bateristotani kontzertua instrumentu gabe egun ginala. Bai. Hoi izan zen, eukiden divertigarrena. Eta nola konpondu zen? Kotxeko bost buelta ematen igual. Ez dakit gaina nola izan zen, gaina egia da, atera ziala, hori nola izan zen, Jose. Atera eta... Atalintan hando indik, ite de urrutea, azkenen 3-4 ate ginen hando indik egun hortan, eta venga, bila pasazan, iko ginen kotxea, gaude, lasarten ja autopista sartzeko, aizarnak indoa zetanik. Ostia, trompeta, buelta trompetan bila hando baina. Buelta gutegea berriro, eta bapaten peajen, ostia, baketak, eta venga, buelta batzea berriro. Eta jatu ginen, ia ordu terdibian dugu, baina jatu ginen. Claro, hor pentsatzen duzu, ez da, Jose beti, hor daukagu berdi taldekiden arteko broma, Jose da el serio del grupo, pixka bat esaten dionik. Pixka dena gestionatzen duna eta dena, eta orduan, klaro, nik esaten baina nola da posible? Osa, nola da posible zu kontzertu etortzea trompeta gabe? Osea, eta klaro, orduan geroztik edozten gauza esaten balin badigu nik hor badaukat, tak? Pugitari godatzeko. Imaginatzen dugu hortan ja gasolina ere, hortan gastatuko zen dutela diru ere, bai? Guk ez, baina beste kotxeak bai. Bai. Eta gero hori, oantxe batu naiz, ez dakit leheno galdetu diguzun Olgetan nundik datorren. Izena. Eta uste ez zizutela erantzun. Olgetan, hasieran bildu ginen ez da, venga, guazen taldearen izena edo asmatzea, edo adostea, edo... Eta egia esan etzegoen, ni ez naiz oso ona olako gauzatako. Esan ziguten beha, ze transmitu nahi ez dute ez, izenarekin edo, eta nik uste etzala bat beha ere, ez, Jose, mai gainean, deno geunden ez genekila ze, ez dakit? Ez zen izenik, eta lako bate Maialenek izan zuen beharien kuadrian hil. Gure kuadrillako, gure kuadrillan, gure kuadrillako taldetako bat bazan Olgetariak. Behin, detxo nik jarri izen hori. Ez dakit plan bat egitera gindoa zen, edo sortu zen talde hori, eta Olgetan ibiltzea ez, jai giroan ibiltzea, festan, brometan, ez dakit, helburu horrekin edo bezala sortu zen, eta esan nahi zu. Eske igual erromeri talde baterako izena proposa da, ez? Pixka transmititzea gure helburua edo zein izan daiteken. Eta hori, eta Olgetan, esan nien aizu, kuadrian badauka talde bat, kuadriako WhatsApp taldean, Olgetariak, eta izuta Olgetan ibiltzea, festan, brometan, parrandan ongi pasatzen, aizu eske hori izan daiteke gure helburua, eske hori da gure helburua, eta izenak hori transmititzen baldin badu, ze iruditzen da, bale, aurrea. Zaka, pentsatu gabe, eta holaxe, oain arte. Udaran ikusiko zaituztegu, edozein herritan, jendea jarrai dezatela sare sozialetan, ikusiko dugu, eta animo lan guztiarekin, eta mila esker etortzeagatik. Zuei. Behar duzun guztirako, aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, eta nire patineterako, eta autonoma banaiz eta bajamoanago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Gaur, asteartea, ezegonkortasunarekin eta giro freskoarekin jarraituko dugu. Zaparra da giroa nagusituko da, goizean tartekatuagoak izango dira, eta arratsaldean orokorragoak eta mardulagoak, eta turmoi ekaitzak baztertu gabe. Temperaturan ez da gora berarik espero eta maksimoak 14-16 gradu ingurukoak izango dira. Mendebaldeko haizea ibiliko da eta eguerdialdera ipar mendebaldetik finkatuko da, eta kostaldean indartu egingo da. Asteazkenean zaparradekin jarraituko dugu, batez ere Kantauri isurialdean. Goizean zaparradak egingo ditu ipar partean, batez ere kostaldean. Hegoaldean berriz, ateri egongo da eta hodeiak eta ostarteak agertuko dira. Eguerditik aurrera, ordea, zaparradak Kantauri isurialdetik hegoaldera zabalduko dira.
Mendebaldeko haizea ibiliko da eta arratsaldean ipar-mendebaldera edo iparraldera aldatuko da. Temperatura maksimoak ez dira 14-16 gradu artetik pasako. Kaixo eta ongi etorri gurera, Jule eta Enea, zer moduz? Ongi. Gaurkoan, beste batzuetaz gain, AHT-aren aurkako eragile bezala zatozte, hitz emango dizuet, kontaia zuen nortzuk zeraten zuek eta noren izenean zatozten. Bale, ni Jule nauzue eta Sustrai Erakuntza Fundazioko kide naiz. Eta oraingo elkarlan edo ekimen hau aurkeztera gatozen hontan, AHT-aren kontrako eta trenaren aldeko Nafarroako kolektiboen parte gara. Bai, eta ni ere Enea naiz, Nafarroko AHT geldituko kidea eta Julek esan duen moduan gaurkoan gatoz beste hainbat talde ordezkatuz elkartu garelako ekimen baten inguruan, ez? Eta hor daude gurekin batera besteak beste Sakana bizirik edo Salbemos Gulina Iza bizirik. AHT-aren elkarrizketa denbora hemen entzuten da alde batetik bestera, agertzen da berrietan. Zer da gertatzen ari dena oraintxe bertan AHT-arekin? AHT-aren gatazka, ez? Eta horren kontrako borrokak, ez? Urte luzez dago mahai gainean, ez? Baina, igual azkeneko berria edo izan litzateke, ez? Alde batetik abenduan aurkeztu zen azterketa teknikoa, Iruñetik Altsasurako zatia edo, ez? Hori aurkeztu zen, ze inpaktu izanen lituzken, eta hori izanen litzateke igual berriena. Bai, eta gero, behar bada hori, ez? Europa mailan hori atera zutela, pixka bat, lehentasunak eta zehaztu zituzten berritu nolabait 2024an, gero ikusten dugu testu inguru honetan ere, gero eta kontraesanak agerikoago izatean, ez? Eta gerrek eragindako ondorioak eta nolabait sortu zela iaz Nafarroan zehazki azpiegitura hau sustatzeko plataforma jakin bat, ez? Beraiek ere nonbait ikusiko dutelako kolokan bezala edo zailtasunak dituela aurrera egiteko, ez? Horiek izan daitezke azkeneko... Plataforma horri buruz ere galdetu nahi nizuen. Nondik sortu da plataforma hori? Zergatik uste duzue orain sortu dela plataforma hori? Plataforma sortu da batez ere Nafarroako elite enpresarialetik, ez edo. Bertan ditugu esaterako Nafarroako enpresarien federazioa, ez? Baita hainbat sinatzaile ditu, ez? Hauen artean Osasuna, futbol taldea, baita Iratxe kontsumitzaileen elkartea, eta beste hainbat enpresa. Eta zergatik sortu den momentu honetan, pentsatzen dut, inpresioa dugu, presio egiteko xedearekin sortu izan dela, ez? Eta lortzen ari da, asmo hori? Saiatzen ari dira, nolabait, eta urratsak emate dituzte norabide horretan, nolabait hasieran abiatu ziren talde batzuk, batez ere enpresari, ingeniari, eta merkatal ganbara, eta gerora jarraitzen dute nolabaiteko urratsak ematen legitimazio soziala edo zabaltzeko, berak aipatu duen moduan daude Osasuna, udalak, eta Eta gero ere lortu duten beste gauza bat da eratzea AHT-aren aldeko lantaldea edo, ez? Eta
badala nolabaiteko erakunde publiko-pribatu bat, ez? Parte hartzen dutena, bai Nafar gobernuko kohesio batzordea, uste dut... Garraio ministerioa... Hori da, HT-aren ardatz atlantiarra sustatzeko komisionatua, eta talde hau, ez, HT-aren aldeko plataforma hau, eta bueno, guretzako oso kezkagarria da, lankidetza publiko-pribatu adibide horietan ikusi hori dena da, nola baliabide publikoekin babesten diren interes pribatuak, ez hori dela eredua. Claro, hori ere gai interesgarria da, instituzio publikoak eta pribatuak elkarlanean aritzeak ze ondorio izan ditzake? Bai, batez ere Eneak esan aipatu duena, ez? Azkenean gastua publikoa izaten dela, ez? Eta zorrak ere bai, eta etekina edo pribatua, ez? Eta gainera, entitate pribatuek presioa egitea instituzio publikoei, hori ere oso kezkagarritzat jotzen dugu. AHT-ari buruz hitz egin da, ze ondorio ditu AHT-ak ingurumenari dagokionez? Bueno, bai, askotan aipatu ditugu, ez? Nolabait, eragiten du lurraldearen zatiketa, beste hainbat azpiegiturai gainera batzen zaie, ez? Eragiten du biodibertsitatean behar duelako eremu zabala eta gainera egoera honean dagoen natur ingurunea. Eragiten dio igarotzean urei, ikusten dugu, inguruarekin lotuta dauden herri eta proiektuak zailtzen ditu, beste zer gehiago, Bai, igual adibide gisa aipatutako azterketa tekniko honetan, aurkeztu zena pasaden abenduan Iruñetik, Zoastitik Olaztirainoko tarte hortan, adibidez, holtza bailara erabat fragmentaturik geratuko litzateke, eta izan adibidez 300.000 metro karratu afektaturik egonen lirateke, eta Arakilen bikoitza da, 600.000 metro karratuko afekzioa izanen luke hor da, hori igual adibide gisa, datu pare batekin. Eta hori kontuan hartuta, bertan eragingo lituzkeen ondorio zuzenak, nolabait kontuan hartzen badugu sustatzen duen jendarte eredua bere eraikuntzan, eta funtzionamenduan behar dituen baliabideak, bai mineralak, porlana eta barrez, eta horrek mundu mailako ingurune orokorrean duen eragina ere zabalagoa da. Ekonomikoki benetan bideragarria da? Bueno, hainbat azterketek esan dute ez. Gogora dezagun HT-aren kilometro bakoitzeko eraikuntzak balio dituela 16 milioi euro, hori kilometro bakoitzeko, eta hori eraikuntzak bakarrik, gero dator ere mantenua, azken hilabetetan ikusi dugu zein garrantzitsua den mantenua, azpiegitura erraldoi eta honena, eta mantenuak urtean kilometro bakoitzeko lirateke egunta 20.000 euro kilometro bakoitzeko. Bai, tardeen arabera ez da, pixkat aldakorra, baina bai, eta bai. Hori ikaragarrizko dirutza ere imaginatzen dut, ezakitzen bat kilometro dauden, baina biderkatzen hasten baldin bazera, diru hori beste zerbaitetan inbertitu liteke, imaginatzen dut. Baditu beste ondorio batzuk AHT-ak ekonomikoki eta ingurumenaz gain, baditu beste ondorio batzuk zuek aurkan izateko? Bai, ikusten dugu, adibidez, gertu dagoena urrundu egiten duela, herrien arteko harreman hori apurtzen duela, azkenean elkartzen dituelako hiri handiak. Ikusten dugu, horrek ere sustatzen duela jendarte mota bat, eta horrek bestelako ereduen kaltetan doala, orduan
uste dugu hori ere kontuan hartu behar dela. Ez dakit. Bai, kohesiorako aterabide bezala saltzen digute eta benetan kontrakoa dakar, ez? Bai, hirigune handiak lotu eta bestelakoak korridore bihurtzen ditu, ez? Aipatzen zenuen, sustatzen duela beste jendarte mota baten mugimendua, ze jendarte mugitzen du horrek? Bueno, batez ere ikusten dugu oraindik ere hazkunde ekonomiko mugagabean sinisten duen jendarte eredua sustatzen duela, ez? Nolabait sinistarazten zaigula, nahi haina baliabide daudela eta bertan bizi dugunok xahutu aldugula nahi bezala, geure beharretara mundu mailako denon ondasuna eta orduan zilegi dela abiadura bizian edo noiz edo nora bidaiatzea, eta sineskeria horretan biziarazi, nolabait, eta mantentzen duela gaur egungo jendartea arrakala, eredu hori, gaur egun nagusitzen dena eta sustatzen jarraitu nahi dutena batzuk besteen kontura bizitzearena, eta nolabait batzuk erabakiak hartu eta beste guztion iritziak eta lekurik ez duen jendartea eta barrez. Zer gertatuko litzake orain egun dagoen trenarekin? Zer gertatuko litzateken? Jada gertatzen ari da, dirua bideratuta doa azpiegitura, makroazpiegitura honetan xahutzen da, eta honek dakar zuzenean ohiko trenaren abandonoa, geltokien itxierak, apeaderoenak ere bai, eta maiztasuna ere gutxitzea, eta baita mantenoa ere. Eta, berez, erabiltzaileen edo bidaiarien bostak bakarrik erabiltzen du HTA eta gehiengoak erabiltzen du ohiko trena, eta hori da benetan lurraldeen kohesioa bideratzen duena, HTak aldeko plataforma bat duen arren, eta aurrera pausoak dituen arren, zuek esaten duzue, babes sozialik ez duela. Zergatik esaten den zuen sozialik ez duela? Ikusten duguna da, propaganda handia egiten dutela horren inguruan, eta orduan agian egon badagoela horren alde, edo behintzat horrekiko kritikoa ez den jendea, baino pixka bat arakatzen hasiz gero eta bere halakoan ikusten direla bere ondorioak hainbat eta hainbat alorretan, orduan horren aurka ere dagoen jendea erakutsi nahi dutena, baina askoz ere zabalagoa da eta oso garrantzitsua, informazioa eskuratu eta parte hartu nahi duen jendartea delako, eta uste dugu hori oso garrantzitsua dela. Aldi berean aipatzen duzue baita ere, hasieran aipatzen zuen bezala, legitimizatzen ari direla hainbat enpresen bidetartez, ze arrisku izan ditzake horrek eta ze ondorio izan ditzake horrek? Legitimazioak. Azkenean Eneak ere esan duena, gutxiengo batek erabakitzea gehiengo baten gainetik, haien interes pribatuak bakarrik kontutan hartuz, eta egia esan ez da benetako prozesu parte hartzailerik edo demokratikorik izan, honelako, gai honen inguruan, eta gutxiengo batek erabaki izan duen zerbait bada. Eta zergatik da garrantzitsua herritarren parte hartzea horrelako proiektu batean? Horrelakoan eta guztietan, uste dugu jendarte informatu eta parte hartzaile bat aberastasun handia dela edo noiz garrantzitsua dela. Azkenean denok bizi gara, mundu honetan, eta denok dugu zer esana eta garrantzia orduan, Eta horrela ez den egoera horretan, oraintxe bertan nork erabakitzen du, adibidez azpiegitura hau eraikitzen den edo ez den eraikitzen? Oraintxe bertan,
gobernuek hartzen dute erabakia, bai. Bai, agindean, ez, daudenak, eta nolabait haien atzean dauden presio talde indartsuak ere, ez. Zuek AHT-aren aurka egoteaz gain, zer proposatzen duzue? Bueno, egia esan gure koordinakundean talde ezberdinak gaude, ez, eta bakoitzak badu bere hildoa, eta oraingoan hori elkartu gara ikusi dugulako, HTA gelditzea beharrezkoa dela, ez, mundu finitu batean ezin baikara etengabeko hazkunde honetan bizi, ez, eta hau guztia sustatu, eta uste dugu HTak ere eredu honin jarraikiz jarraitzen duela, ez? Eta, bai. Bai, ez dugu, ez, alternatiba zehatzik, gero ja talde bakoitzak agian bere handik aurrera zer egin, baina, adostasunera iritsi garena da eskatu behar dela bai ala bai, ez, gelditzea, zuk esan duzu. Aipazten duzue, hau guztiara gertatzen ari dela, testu inguru jakin batean, globalki ere krisi ekosozial batean, okerrez banago, zergatik esaten duzu hori, ze arrazoik eramaten zaituzte hori aipatzera eta hain garrantzitsua izatea hemen hori aipatzea? Bai, agerikoa ez iruditzen zaigu nolabait, zein egoeratan gauden momentu honetan, gerra, genozidioa, baliabideen xauketa eta agortzearekiko kezka, ez, errealitateak dira, eta testuinguru honetan, ez, sustatu nahi da horrelako azpiegitura bat, hori eskatzen duena baliabide asko, energia kopuru handia, bestelako hainbat azpiegitura, ez da jarraitu beharreko edo oroar komeniko litzateken eredua arazora garamatza, hortan sakontzera. Ekainaren 13an agerraldi baterako deialdia egin zuen, zer egingo da edo zer aldarrikatzen da egun horretan? Aldarrikatzen duguna da HTaren paralizazioa, ez? Eta erakutsi nahi dugu zenbat talde politiko, sindikal, eragile sozial, ekologismoaren mundukoak, baita kulturaren mundukoak, zenbat, izan ere hainbat eta hainbat dira, honen aurka daudenak, eta hori erakutsi nahi dugu, osea, badela gizartearen parte handi bat horren kontra dagoena, eta uste dugu hori ere aditzera ematea garrantzitsua dela, momentu honetan. Zer espero duzu lortzea mobilizazio honekin? Mantentzea gaia kalean, gelditzearen aldarria, beste behin ateratzea, jarraitzea zabaltzen, oharmena dakartzan kalteekiko, eta implikazioa, azkenean talde guztion implikazioa. Eta gogoraraztea, oraindik garaiz gaudela, obra zentzugabe hau gelditzeko, oraindik parte txiki bat bakarrik eraikita dagoena, eta igual sinestarazi nahi digute ez dagoela jada zer egiterik, gainean dugula, baina oraindik ere garaiz gaude, eta asmo horren kontrako asmo irmoa kaleratzea, ez? Nafarroan 90% inguru bakarrik. 90% inguru egitea falta zaie inbertsioarena, orduan. Bide luzea dute eta zailtasun ugari eta areagotzen ari direnak, ez? Nola konbentzituko zenukete norbait HTaren aurka jartzera, agerraldira gerturatzea, jakin gabe oso ondo zer gertatzen ari den HTarekin, nola azalduko zenukete zuen alde agertzeko? Kaleratu dugu manifestu bat, eta bertan nik uste dut oso ongi dagoela azalduta zeintzu diren, eta oso ongi laburbilduta zeintzu diren HTaren
aurkako argudioak, ez? Eta gainera bere pisua dutenak, ez? Eta oso zentzuzkoak eta logikoak direnak, ez? Eta pentsatzen dut hori irakurtzearekin bakarrik edo nor egon litekeela manifestuaren alde, ez? Eta HTaren kontra. Neak esan duen bezala, alde batetik, ez, naturan duen inpaktuarengatik, ez, biodibertsitatean eta azkenean osasunarengan, ez, diru eta energia xauketarengatik, ez, eta gutxiengo batendako zerbitzua izanen litzateken zerbait denarengatik, izanagatik, eta eta gonbidatzen dugula ez da jendea informatzera, bilatzera, erakundeek atera dituzten azterketak, orain dela gutxi ez, atera du Frantziako erakundeak aholkatzen dituen erakunde batek, bertako lineari buruzko, ez dira erabaki, ez dira lotesleak ez nolabait, baina bai gomendioak eta gomendatzen dio adibidez Frantziako gobernuari ez egitea Bordele eta Akize arteko linea. Orduan, informatzea, bilatzea arrazoiak ikustea ere, adibidez estatu mailan eraikita dagoen beste lekuetan ze ondorio dituen, ez? Ea benetan eman duten propaganda hori bete den edo benetan zer eragin, ez? Edo nolako egoera utzi duen, momentu honetan nola dagoen sarea, Adifek metatuta duen zor publikoa, eta informa dadila eta erabaki dezala, zer iruditzen zaionean Nafarroari herrialde modura komeni zaion edo beduen bestelako mugikortasun edo garraio eredua. Bukatzeko pare bat galdera, zer arrisku ditu ekainaren 13an ez mugitzeak? Arriskua litzateke, ez, hildo honetatik jarraitzea, ez, etengabeko hazkundea eta sistema kapitalista honek garamatzan eredu sostengaitz honekin jarraitzea, eta gainera jendartearen parte handi baten iritzia, edo nahia ez entzutea orduan arriskua hori. Eta bukatzeko, zer dago jokoan HTaren eztabaidan? Zer dago jokoan HT guztiaren inguruan? Iruditzen zaigu hori berriz ere eredua bera, ez? Azkenean norabide bat edo bestea hartzea, ez? Jarraitzea eredu honetan sakontzen duen tren eredu baten alde, edo ikustea non gauden, zer gertatzen den, eta erabakitzea beste norabide bat behar dugula, eta horren inguruan kontuan hartzea datuak, beharrak, mundu mailako egoera, eta erabakitzea. Mi esker bi etortzeagatik, zakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahi dezuen, edo... Gonbidatzea eragile sozial, politiko, sindikal, kultural, kirol taldeei, ez, manifestoarekin bat egin dezaten, bat baldin badatoz, noski, eta partekatzera eta iritzi hori, ez, partekatzera eta ditzera ematea. Eta ekainaren 13an, elkartuko gara 12etan, Burgoen plazan, hor Iruñako udalaren ondoko plaza hortan, ekitaldi batean, eta animatzera ere jendea bertan parte hartzera, kolektiboetan parte hartu edo ez, anegotera. Ados mi esker bioi, animo lan guztiarekin, mi esker baita ere egiten duzuen lanagatik, eta hurrengo arte. Mi esker, zuei agur. Behar duzun guztirako, aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako? Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? Arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako?
Benetan? Bai eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.